Euskara Euskaltzaleon ekimenak ekarri du gaurdaino. Legezarren aurretik iesean. Ez dadin betirako itzali, ekar dezagun berriz ere gure lehentasunetara. Tradizio ohituren babesean. Garen hori gaurkotu beharrean. Ez mirestu antzina izan ginena. Abenduaren 27an, batu gaitezten euskaltzale guztiok. Eman diezaiogun pizkunde berri bat euskarari. Etorkizuna jokoan dago. Euskaltzaleon garaia da. Nostalgiaz berpizten hilik dena.